Aztelen teknika individuala genuen. Bai? Gero posizio batzuk. Nio batzuk, zer lantzeko ziren posizioak, korta zara? Pase gungo betxeko da, gero espazioan sortzeko da. Eta nun jartzen genuen komodinek posizioan, korta zara? Bandatan. Bandatan, bi edo lau? Kortan zara? Lau. Lau, zer nun egote ziren orduen? Sakoneri moten eta zabaleri moten. 3 kontra 2 genuen zen da gero bestera pasera hame bai 3 kontra 2. Defenditzen hiru eta ziren da, batek replego etxen ban, eta egote ziren bi alde baten bestiek pase marrak eta Oso ondo. Eta defendatzen dozu nien 3 kontra 2? Zuri fijeten badotxu zer egite zenun? Pase marri eta gero urbiltzen guan. 3 kontra 1ak. Bai. Gero 3 kontra 2ak. Bai. Eta gero golpeoak. Tiroa landu duzu. Bai. Oso ondo, tiroa segaz landu duzu, Danak izen di bardinak? Ez, batzuk triangulazioa beste batzuk regatia da gero. Da zer itxitzazu regatia? Edo kontrarioai, edo pikari. Da zer urten dutxu egin mazte kontramendue? Gustora garatzen zara? Bai. Eta zer egin dozu ondo, azte honetan, zer aldozu esan? Gau egin maztien, batez be, oneri montza garrantzitze, zeri mondo txasu. Anetarik, ordu? 1 kontra 1 hori. 1 kontra 1 batez be, zenter zara? Zek ez dutxu urten egin ondo? Batzutan eskerra golpeoari. Batzutan ez dutxu urten eskerra, baina, bueno, saiatu behin zara, hori importanti da, urtengo dugu. Zerako jarreri euki dozu? Ona topera guna ez, egun guztietan. Ez que, oin baztien, goizez gauz da normalitza. Norrengo gogiza bazatoz? Goizo eta puntualitza gara. Arratxalde posizio. Oso ondo, eskerrik asko. Zela honengo hastien entrenamendu, Hoy no gara lantzen 3 kontra 2 da 1 kontra 1a. Bai. Gero posizio batzuk inguz. Bai. Zertarako zein posizioak? Paso ino modu da hola. Gero sortzeko espazioak eta gero aprobetxetako da gole sortzeko. Zer egin dozu ondo? Edo azte honetan zer ikasi dozu batez? Regatitan enatzen ona da mejoretan intenten. Bai, zertan izara ona regatien? Zer faietzen dozu? Zer faietzen dozu regatien? Kambio ritmo, ez dozu egiten? Urbiltzen zara aurkari zine eta ero kostitxatxu ritmo aldaketi itxe. Eta zer ez dozu nahi ondo azte honetan? Nahiko ondo entrena dozu? Bai. Zerako jarri eruki dozu? Topera honaz. Bai. Alek eta bien, etxe. Puntual heldu zara entrenamentuetara? Puntual heldu zara? Bai. Adi egon zara? Abizen azalpenari? Bai. Vale. Listo. Oso ondo. Ibai, aste honetan zer landu dozu? Gauza asko, juego aéreo. Bai. Hor, gero teknika bai. Teknika individuala. Bai, gero 1 kontra 2ak, 3 kontra 2ak, gero toma de decisión bai. Erabaki hartxe, zelan lantzezun erabaki hartxe? Egon die triangulazio mota bat, ezetezuna baloie bateri eltxeako nien berak esaten ban, edo berak ostutia, pasetan batxon bateri, edo berak segitxi beste batek. Hau da, ariketi aldatu alzan, ez? Segun erabakitze batena, aldatu itzen zan. 3 kontra 4 bai. Bai. Bueno, ez, azkenean 3 kontra 3 bai, komodenean. Bai. Eta... Zeri mondo txasazte honetan garrantzitzezuko batez be? Du dagozen kontzeptuek urte guztien zier ikusi txauki dozu, ez tozu ezer barri ikasi. Baina zerbait ere... Hobetu bai, ez da? Zer batez be igual emongo txasazte garrantzitzeazte honetan? Ataki. Erasoari. Eraso egin dugu gehiago igual, ez da? Eta zu gehiago zentresara, zelan erasotzen dugun, porteriara begir eta. Vale, zerrek ez totxu urten hain ondo guztu duzu azte honetan? Regatik ez da urten ondo? Zer faite zen du? Kambio de ritmoak da ondo, baina baloie trabe da itxe datzen. Igual, orduen larrei urbiltzen zinen, edo atxin gehatxatxun baloie? Guaten itxen nien regatia itxen, Bai. takoia gaztik utxetzen. Igual, distantzik ez kalkuletan eta urduri jartzen zinen apurtxo bat? Vale. Zerako jarri euki duzu azte honetan? Topera ibilnaz, baina apur bat kantxantzizoa biduz, kantxantzizoa biduz, ja temporari da matxu edez kantxate zentzen. Apura nekatute sentiu zara? Bai, luziek inatxu zariketak? Ez? Intensoak? Bai. Oso ondo? Puntual egon zara? Bai? Zendu godu jantziaz. Orduen zer robetu behar duzu? Jase, anime.
Ez, horren beste denpora du historian, ez da? Vale, oso ondo, eskerrik asko.